Beldurrak badauka nire bihotza bestututa, zalantzak baditzu nire oinak galitzen. Nasmenak badauka korapioan lotuta, babes nazazu gau iunian. Euriak baditzu nire bidiak lokaztuta, haizeak badizkit itxasuak azerretzen. Noizbait sentitzen da naiz isolatuta, babes nazazu gau ilunean. Gau ilunean, gau ilunean, galduta banago gau ilunean. Idatu itzazu neure pausuak, babes nazazu gau ilunean. Ez baita bat ere xamurra, gozoa gazi bihurtzen da nian. Garai bateko bide ziurra, orain ezinaren labirintua. Nukiak banauka zulo beltzan ondoratuta, etxipena bada nire baitan errutzen. Sentitzen banaiz zeharo indar gabetuta, babes nazazu gau ilunean. Se ahora con la hora, Sierra Bio Betamata, 2.34. Condado de Bio Betalao, 2.24. Rosu de Bio Betaladolazzi, 2.29. Unicamairu, 2.33. Contubalete de Bio Barroetase, 2.86. Alecho A, IU 06, 306. Babes nazazu gau ilunean. Babes nazazu gau ilunean. Babes nazazu gau ilunean.
Seabagako denborak, Zierbena bost hogeita zazpi, 5.27. Ondarrute bost amairu, 5.13. Deustute bost hogeita lau, 5.24. Portugalete A bost hogeita bat, 5.21. Portugalete B bost berrogeita zazpi, 5.47. Eta Getxoa 6.09, 6.09.
Zeagoako denbora, barkatu, aurreko txandako amaiera denborak. Zierbena, 8-0-9-0-8, 8-09-08. Ondarrude, 7-56-75, 7-56-75. Deustude, 8-0-5-43, 8-05-43. Portugaletea, 8-0-9-33, 8-04-33. Portugalete B, 8-54-24, 8-54-24. Eta Getxoa, bederatzi, 24-76, 9-24-66. Txanda honetako lehenengo Zeagoako denborak, Ondarru A, 2-23, 2-23. Bermeo B, 2-11, 2-31. Izuntza B, 25, 2-25. Ondarru C, B, 26, 2-26. Bermeo A, B, 19, 2-19. Eta Getxo B, B, 27, 2-37. Baizenak izan Ezan behar nire ustean Nire eskolak zatika Zura aurrean erortzean Bir sortzeko hil behar den Zubi honen hasieran Begiratu beharrean Ikusi nazazu Ikusi nazazu Zirgaretasunek Osten naute arnastean Desio eta beharrak Nola elurra urtzean Iesbidek berriro Leku berera ekartzean Bakar da desakondenak Nire pausua izrutzean El nazazu eskutik, hau buka bitartean. El nazazu eskutik, hau buka bitartean. El nazazu eskutik, hau buka bitartean. Zeagoako denbora, Ondarru A, 2-06, 5-06. Bermeo B, 2-12, 5-15. Izuntza, 2-0-bat, 5-0-1. Ondarru C, 2-0-8, 5-0-8. Bermeo A, 4-48, 4-48. Eta Getxo B, 2-13, 5-13. Maite zaitut bat bakarrik Maite zaitut bat bakarrik El nazazu eskutik Hau buka bitartean El nazazu eskutik Eskutik El nazazu eskutik Hau buka bitartean El nazazu eskutik
648 26, 748 26. Bermeo B, Sortzi 00 98, 80088. Izuntza, Zazpi Berrogeitabi, Irrogetamazazpi, 742 77. Ondarrute, Sortzi 03 Hogeitamalau, 803 34. Bermeo A, Zazpi Hogeitazazpi, Irrogetalau, 727 64. Eta getxo B, Zazpi Berrogetamazazpi, Irrogetamazei, 757 76. Begiratu atzea hortzi mugak suta gure begien zeruta begiratu maitea amildegi ertza biziak ia ametsa ez bilatu gauean izarrura zure begitan piztu da Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen negar egin genuenean malkoa eiei esker orain itxasoa gara orain itxasoa gara Orain hemen gaudela bide gurutzean utz ditzagun beldurrak atzean Ez gara izan onena behar bada Baina gure bizitza izan da Mendetako kanta erditu da Gure ordua heldu da Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen Negar egin genuenean Malkoa
ziaboako denbora. Deustu B, bi amazazpi, 2.17. Kaiku, bi hogeita lau, 2.24. Itxasoko ama, bi emeretzi, 2.19. Deustu C, bi hogeita bi, 2.22. Deustu A, bi emezortzi, 2.18. Eta itxasoko ama A, bi hogeita lau, 2.24. Bigarren ziaboako denborak, Deustu B, lau berrogeita maika, 4.51. Kaiku, bost 0 5.03. Itxasoko ama B, lau berrogeita mabi, 5.52. Deustu C, lau berrogeita masei, 4.56. Deustu A, lau berrogeita iru, 4.43. Eta itxasoko ama A, lau berrogeita mairu, 4.53. Juvenil neskak, Lutxana, itxasoko ama, izuntza, Portugalete, Deustu, Ondarru. Mesedez, irtiragunera hurbildu. Por favor, embarcación juvenil femina de Lutxana, itxasoko ama, izuntza, Portugalete, Deustu y Ondarru, ir acercándoos a zona de salida. Aurreko txandako amaiera denborak. Deustu B, zazpi, hogeita lau, laurogeita hamabost, 7.24.95. Kaiku, zazpi, berrogeita bost, laurogeita bi, 7.45.82. Itxasoko ama B, zazpi, hogeita iru, laurogeita hamazazpi, 7.23.97. Deustu C, zazpi, hogeita maika, 00, 7.31.00. Deustu A, zazpi, amabos, 0 bederatzi, 7.15.09. Eta itxasoko ama, zazpi, hogeita sei, 0 bost, 7.26.05.